Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Tira, guztioi Ziritzako Vida Nueva zentroko arduradunei izan ezik. Neutrala bideak argitaratu duenez homosexualitatea sendatzeko terapiak eskaintzen dituzte. Horrez gain, 5 emakumeren testigantzak jaso dituzte. Exorcismoen ezkontza behartuen tratu txarren eta sekta baten kutsuko praktiken berri eman dute lekuko hauek. Emakumeek diote ezkontzera behartu eta gizonezkoari beti baietz esatera behartu dituztela. Horrela, esaneko emakume izan daitezen eta hemen egin dezaten. Gaur da larun bata, gauari zu ematera aterata, titipuntak ere, musikaren erringoran dantzan daude. Beroa baino ez atxaz pegatu nigana mesedez, nahi dudanean bai, ta utzi bakean ez baldin badut nahi, eta zurekin goxo egon nahi dut. Nire desio dena bete nahi ditut. Eta zurekin pornografia nahi dut, nire desio denak bete nahi ditut. Kontrako jarrera hartu eta ezetz esango dizuet nik. Eta eguna proposa da horretarako, Santa Ageda bezpera da eta. Ageda edo Agate ezaguna da gizon bati ezetz esategatik torturatua izan zelako. Baina historia hau Naia Alkortak bihar kontatuko dugu. Informazio gehiagorekin eta hausnarketa sakon hauekin. Gaur oraindik Agate deunaren bezpera da. Eta beraz, kalera aterako gara bestera. Eta bestiaren erritmoari jarraiki makilekin lurra kolpatzera. Euskal mitologian izan lezake jatorria tradizio horrek, makilen kolpeekin lurrari dei egiten zaiolarik, neguko solstizioaren ostean erabatesna dadin. Aurten berritzeko asmo, zorion etxe ontako denoi, oles egitera gato. Ni konturatzen ari nahi, Santa Ageda atena izen guztietan, guk makilekin erritmoa beste leku batean ematen genuela. Guk ere? Beti, atierra edo lurra deitzen zaion horri, konpasaren lehenengo golpean, ez? A ber, eta hori zer da? Zuk abesten duzu? Santa Ageda bezpera degu. Ez? Bai. Eta hauek ari ziren Santa Ageda bezpera de... Ez? Bigarren lekuan ari ziren. Ez, hau horrela ez du gutziko, argitu egin behar dago. Oles egitera gato. Baterik ate oitura zarrak, aurten berritzeko asmo. Horain hasiko dira. Zorion etxe ontako denoi. Ondari dira, ez? Oles Nastu gara. Nastu gara, ez? Nik ez egin zergatik galdetu dudan. Bai, ez bere tokian. Nik horrela hor jo izan dut, ez dakiz zergatik iruditu zaidan kontrakoa. Hemen nabil ni entzuten ez diren makileak, entzuten inork entzuten ez dituen oihartzunak, ez dakit, pixkat eguna xelebrari zaite jo baten, baina tira. Zer, nik Agataren omenez, beste zentzu batean baietz esan zuen emakume bat, aipatu nahi dizu dela. Adibidez, korrika egitari baietz esan zion emakume bat, Lourdes Gabarain. Gaurko egunez jaio zen Gabarain maratoi bat amaitu zuen Euskal Herriko lehen emakume izan zen. Del jogging a la maraton liburuan idatzi zuen datua Josep Maria Antenasek. 1977 garren urtean Euskal atleta batek Lourdes Gabarainek lehen aldiz maratoi bat amaitu zuen. Hori lortzen zuen lehen emakume espainiarra izan zen. Etorri korrika uzarri indarrak ekarri korrika itzarri herri sarri larri korrika egarri karrikan elkarri korrika belarri berri jarri gorri korrika onjarri lagun bizigarri korrika gitzarri irizirri urri korrika injurri gurekin etorri korrika uzarri indarrak ekarri korrika itzarri herri sarri larri korrika egarri karrikan elkarri korrika belarri berri jarri gorri korrika onjarri lagun bizigarri korrika gitzarri irizirri urri korrika injurri gurekin etorri korrika uzarri indarrak ekarri korrika itzarri
Izan ere 70ko hamarkadaren hasieran Espainiako estatuan emakumeek ezin zuten parte hartu distantzia luzeko probetan eta beraz Bordeleko maratoian eman zuen izena. Bordeleko maratoia egin ondoren Ovidokoa egin behar zuela bururatu zitzaion. Antolatzaileek esan zioten 20 kilometro egin ondoren geratu eta azterketa bat egingo ziotela ura zelako egin zezaken distantziarik luzeena. Baina 20 kilometroera iritsi eta aurrera jarraitu zuen amaitu arte. Beste hainbat lasterketetan ere parte hartu zuen, entzun ondo, behin errenterian lehenengo postuan zioan eta errepidera atera zitzaion ikusle bat. Bere titiak handiak zirela eta asko mugitzen zirela esan zion, eta Lurdesek zaplazteko bat eman zion. Ondo egina. Bai. Eiza, luzegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre zure legeen kontra, zure usten kontra. Legedi berriak idatziko ditut azaletan. Batzuetan protestatzeko modu honena zaplazteko badani, horregin ados nago. Beste batzuetan abesti bat ere izan daiteke, Babira, 1981ko otsailaren 4ean, Herri Batasunako eta Langile Abertzale iraultzaileen alderdiko kideek Eusko Udariak abestu zioten aurpegira Espainiako erregeari Gernikako batzarretxean. Juan Carlos Borboikoaren lehen bisita ofiziala zen Euskal Herrian eta ekitaldi bat antolatu zieten. Erregeak hitza hartu zuenean, ezkerra independentistako kideek ukabila altxatu eta Eusko Udariak abestuz boikoteatu zuten. Kantua isilarazteko ordea txaloka hasi ziren beste batzuk. Azkenean, segurtasun indarrek kanporatu egin zituzten. Udariak gara Euskadi askatzeko, gerturi dakargo dola bere aldez emateko. Eusko udariak gara Euskadi askatzeko, gerturi dakargo dola bere aldez emateko. Irritzi bat entzunda, Ez dakit zehazki egun hartan nola kanporatu zituzten protestalariak, baina gaurko egunez 2 urte beranduago, 1983an, ertzaintzak ur mangerak erabili zituen lehen aldiz Jaurlaritzaren aurrean protestan ari ziren irakasleen aurka. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoatik joan ziren greban ziren oinarrizko hezkuntza orokorreko irakasleak, eta hezkuntza sailari zuzendutako leloak ari ziren oihukatzen ertzaintza 6 mangerarekin haien aurka ura botatzen hasi zenean. Ba, izuet, gauza bat esango izuet, nik nahiago ura besteetan erabili izan dituzten pilotak baino. Esango nuke. Katuta hil zuten inigo, beraien helburua badiz bezala, istripu bat zela esatea. Gezurrak hartu zituzten astiro, beraien helburua badiz bezala, ahaztea eta isiltzea. Hil zuten inigo, kabakak hil zuten. Eta gaur otsailak 4 minbiziaren aurkako mundu egun ospatuko dugu. Osasunaren mundu erakundeak minbiziari buruzko nazioarteko ikerketa zentroak eta minbiziaren aurkako nazioarteko batasunak sustatuta. Gaixotasun horrek prebentzioan eta kontrolean aurrera egiteko kontzientziazioa areagotzeko eta gizartea mobilizatzeko helburua du egun berezi honek. Eustateko 2025ko 2. hiruileko datuen arabera, tumoreak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako heriotzen 28%-ren erantzule dira. Mundu mailan minbizien 37,8%, hau da, 18,7 milioi kasu aurre ikus zitezken. Kasu guztietatik saiestu ziteken kausa ohikoena tabakismoa zela ikusi zen. Beraz, badakizue, ez zer? Izan inorri txikitik eragin, izan taldean eta handi egin, zama ezin bada altxa buruz buru, denon artean eramango dugu, zatoz. Ba, Idoia Surmendik izan Inurri elkartearekin egindako abestionekin gaurko gonbidatuak aurkeztuko dizkizuegu. Maite Tolosa abokatua ere gurean izango da. Epaiketa batek nola funtzionatzen duen azalduko digu. Eta Fisis versus Nomos proiektuko Beñat Antxustegi etorriko da, burdin gozoa eta arrabioa lana aurkeztera.
Eta nik aurrekoan aipatu genituen abestiekin jarraituko dut. Eta maiteri, zoroin dugu berdugu, zehatza aipatu genuen abokatuen mundu eguna zela. Gauza gehiagi ez dakit gartxotun zain letonaren doinuetatik aratago sartzeko aukerarik ere izango dugu, baina entzuleok gu saiatuko gara urrengo 2 ordu hauetan zuekin. Otsaiak 4 ditu gaur eta asteazkena da, ongietorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon, bai. Eta zuekin entzuleok Juri Ezeiz Arandi, egunon? Egunon. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1121 garrena du, goizak 10:19 minutu izango ditu 3 segundu barru, otsaiak 4 ditu eta gu 3 gara urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan entzuleok. Ongietorri naiz irratian zarete, bigarren kafean. Entzuleok, goizeko 10:20 minutu ditugune honetan, gaurkoa abiatzeko moduan ere bagara eta abiatuko du. Izan inurri txikitik eragin, izan taldean eta handi egin. Minbiziaren aurkako eguna gaurko otsaiaren 4koa eta esan da bezala sarrerako kantu hau berreskuratu eta osorik entzuteko aukera izango dugu. Hemen izan inurri elkartearekin min bizi. Xavier Zabala, Oiana Iguaran eta Idoia Asurmendi elkar lanean, musika, hitzak, ahotsa eta dena omenaldi eta nolabait kantu katartiko den hau osatzeko, minbizi. Eta bide lagun elkar zaintzeko hitza eman dezagun zulo sakon bat denean gorputza. Eta egunero bezala gu maite duten tartearekin hasiko gara, baina ara joa horretik txatari begirare, jarriko gara, gora santak eda diote mendik, nahi dezue kopla batzuk abestea dio Gorkak. Hombre, Gorka, lasai. Jarrizkero, Bai, ez dakit, nahi duzuna. Bai, egia esan, nahi eran, Gorka, nahi eran. Nire maite dut atzo antzerki irakasleak esan zigula pertsonaian sartu eta disfrutatu behar genuela. Eta oso ondo pasatu non, eta nire testua ikasi nuen. Ares pertsonaia naiz, Olimpoko jainkoa! Epa! Zu bai, Olimpoko jainkoa, Gorka Santesteban. Tira, gaur Antzulan Santagera kantatzen aterako dira, Antzulan eta beste inbat txokotan ere, beraz, makiak hartu, eztarriak goxatu, horretarako ere, San Blas opilen laguntza beti ere badatorrondo, eta gozatu usadio zaharrari tiraka. Eta esnatu lurra, eguraldia nahiko kaskar dago eta guzkiari deika ere ez dakit ezote dugun beharko makilen kolpatze hori baino geixi hau. Tira, Nekane Altzelaik egun on Gorkak dantza indezue? Bai, dantza indeu.
nahiko ondo gainera esango nuke ez. Nik uste baiet. Nahiko sinkronizatuta Bai. eta bai txukun. Tabuak erauzi pausoka goaz beldurretarantza bizitzarekin egiteko dantza ongi etorri inurritegira Goizeko 10:23 eta guk esan da bezala maite dutei heldu behar diegu eta Eneko Iturbe zuri dago gizuleen maite duta. Ba, bueno, nik bi ekarri ditut gaur. Opa. Eta, bueno, lehenengoa maite duta gotakoet. Eta maite duta da, ba, bueno, ez dakit, albistea jarraitzen arituko zinaten asko, eta, bueno, badakizue aiz, ba, bueno, poliziak, ba, nahiko iskanbila egin dituela, ba, estatu batuetan, batez ere, ba, bueno, Minnesotan, eta, ba, bueno, nere maite duta da, ba, 5 urteko aur bat atxilotu zutela, eta orain ba askatu dutela. Eta orduan nere maite duta da, ba 5 urteko aur hori aske utzi dutela. Iriam izena du. Bai. Eta, bueno, hori lehenengoa. Oso ona, bat gatoz. Bai. Eta bigarrena, bueno, ez dakit maite izango litzake nik usteet. Eta, hau, ba nere kuadriako bati zuzendua dago, ze gaur goizean eta azken egunetan oso urduri dago kuadriako hau. Ai. Inauteriak datozela eta karo guk noski orain arte ez teu inauteri da zitzein, ez teu mozorra pentsatu, ez teu ezer egin, eta ba kuadriako hau urduri jartzen hasi da eta ai da taldetikan, WhatsApp taldetikan, ba bueno, hortik hitz egiten, gero baita bakoitzari banan-bana idazten eta esaten, eta hau egiten baldin badu ze iruditzen zaizu, eta nik esaten diot, lasai, Aner, lasai. Oraindikan denbora dago. Ez, nola Bai. oraindikan denbora dago. Noski, baietz. Aner izena du, ezta? Bai, Aner, zurekin bat nator, ulertzen zaitut, eta animo, ze ikusten dut, hemen zure kuadriako kide guztiak, Eneko bezalakoak badira, inauteri egunera arte ere ez duzula erabakiko zertaz mozorrotuko zareten. Lasaiak izaude, Eneko. nik pasaren urtean ala inun, egun arte denun erabaki. Baina Anerrek, proposamenak dauzka? Ez. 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 Berak Berak dauka gogoa. Gogoa. Ilusioa. Daka gogoa eta ilusioa. Igual baina dauka proposamenak- antxitatea. Aner, zu daukazu duritasura. Zuet daukazu mozorroa. Daukazu mozorroa, daukazu duritasuna. Ez dakit, igual... igual haineko garrazoi. Bueno, ze. Oteko Claro. lasai pixkat, bai. Bai, hoi da, lasaitu egin behar da, mozorroa ez da, bueno, bi egun lehenago ere hasi daiteke prestatzen. Asteburua da gainea, Mozorraren arabera. Mozorro batzuk prestatzeko denbora behar duzu. Nik lehenengo aldi zinauterietan, nere mozorro pertsonala eta soilik nik jantziko dudan, alegia ez da taldeko mozorro bat eta bar, daukat prest jada. Den esaten hasita, amatxo eta itatxori eskatu nien bilaketa lan bat egiteko, gero beste lagun bate engantzatu eta haren lagun batek jostun lan batzuk egin ditzan, Donostian, baina, baizu, dokat, pixkat, inauteria ansiedadea oso baretuta, egun bateko jantzia badut, astelenean txarangarekin paiazuz ateratzen gara, hori ere badut, eta aste arterako, horren daukat, aste betetxo pentsatzeko zer egin. Nik gauza bakarra eskatuko dizuteneko. bai, Ez mozorrotu el juego del calamar telesaiaz, bai, hori lasai. Azkatu naizia, mozorro hietaz, Mesedez. Bai, lasai, hori seguro. Vale. Aizu, Zozer pentsatuko dut originala. Oso. Txatean, ematek ideia bat baldin Hori da. badauka ere, proposatu ezake. Eneko Dianan aterako zera, galdetze dute mendik. Diana zein izatea barkatu. A ver, ez da tolosarra normala da. Barkatu? que florecen sufra Eneko, bai, zizurkildarra da, baina ez dakit. Diana bat suposatzen dut zer dan, baina ez ze Dianatan. Tolosako inauteritako une gorenetako izango da, eta gainera azken urtetan gorakada handien izan duena. Maite Tolosak ere, ez duen honen berri, Ez da diaino horretorri. Maite Tolosa egunon. Egun hon. Ondo algara. Ondo. Hortxe mai gorostiak karri zizkigun sanblaso pilak baten bat hartu nahi baduzu, Eskerrik asko. nahi eran. A ber, Diana da,
igande goizean Zaldunitan nolabait inauteria Tolosan berpizten den, edo nolabait hasi egiten den, unea, ze ostegun gizenean txupinazoa egin, ostegun gizena abiatu, gero badakizu ostiralmea eta larun bata, Tolosa arrontzako nahiko lasaiak izaten direla, eta prestakuntza lanetan eta murgiltzen garela, badaude gauzatxoak, badaude itzorduak, badaude kontzertuak, badaude gauzak, baina igande goizean, goizeko 8etan, Tolosako bandaren doinu liturgiko hoiek lagunduta, Diana kantatuz, Tolosarrak oeko lo egiteko arropaz eta jantzita, abiatzen gara, kaleetan bera eta gora, 45 minutuz ordu, ez da izan irauten duen Dianak, baina luzetxo joaten da. Eta azken... ez. Aurreatuko duten itzela jungo. Eta aurten... Luzeko 8etan, Tolosa. Bai, hola da. Eta azken urteetan gertatu dena da, gero eta jende gehiago, eta gero eta gazte gehiagok hartzen dutela, Dianan parte hartzeko autua. Eta egia esan oso gauza ederra da, ze nolabaite, gazteak kokatzen ditu, nirezat festaren espazio, ezain, gaueko parranda giroietan, baina era berean, pixkat, jendetza biltzen zaigu oraintxe Tolosako Dianan, eta horrek ere, suposatzen du batutan, lekurik ez dagoela, baina izue, ez da, hori izan da arazoa, ez da, ederra da, baina duda balin badaukazue, etxean geratzeko aukera ere baduzue. Eta Gorkak asko maite du Diana, eta etortzen da, Dianara, gero lagun batekin osaltzera joaten da, ez dakit urteren batean gurekin ere pintxoren bat janote duen, edo hori ostegun gizen batean izan zen, baina Gorka Santestebani gustatu zaio, Gorkak hartu dio puntua Dianari. Inauteriak beti, baitu guztiz. Eta horrela biltzen gara, hortarako oraindik geratzen da pixka bat, eta kakalatzen emango dizuegu, beraz entzuleok momentuz, pakean utziko zaituztegu. Zuk disfraza prestauko azugu, Juri? Hemen txe? Bai. Zer duzu hor? Ez diaz berak utxi? Bai, gaur goizean nahitu da. Epa, ze ona? Bueno, entzuleentzat kontatuko du. Baina kontatuko zu zure disfraza? Zergatia ez? Bueno, a ber, kontua da. Ni igandean mozorrotzen naiz, nire lagun taldearekin, eta orduan badaukagu horrela ari bat, denon mozorroak josten dituena, naiz eta bakoitza mozorrotuko den. Aria, metaforikoki alegia. Bai. Testu inguru... mozorro testu inguru bat. Hori da, eta ni mozorrotu behar naiz eskalatzaietaz. Ez izot esango zergatik, hau da, badu arrazoi bat, hori sekretupean mantenduko dugu inauteriak arte, baina ni eskalatzaiez mozorrotu behar naiz, eta orduan gaur lagun batek utzi dit arnes bat. Eta nahiko lan izan ditut, probatzen saiatu naiz, eta arnesa jartzeko eskerrak Imanol hemen zegoen, eta Imanolek lagundu didan, pixka bat horrela laxatzen soka guzti hauek, ze egia da, utzi didan, arnesa utzi didan laguna oso argala dagoela. Eta ni, ez. Eta orduan, pixka da komeriak, arnesa jartzeko, baino egia esan... Hola jartzen baduzu igual, arnes estuka publiko za. Eskerrik asko puzela. Bueno, probatu dut, eta Imanolek esan dit. A ber, egin, eskalatzen ari zarelaren plantak, orduan paretaren kontra jarri naiz, eta esan dit. Osondo, ikusten da, eskalatzaia zarela. Eta orduan, jazta. Gauza gehiago beharko ditut. Ino, zu kasko bat badaukazu? Noski daukadala kasko bat. Kasko bat utzi beharko didazu. Bai. Dale. Kasko bat, zer gehiago beharko nuke nik eskalatzei gisa mozorrotzeko? Poltsa txiki bat magnesioarekin. Egia da. Baina magnesioa beharra irinara. Irinara mango dut, bai. Eta jendea zikinduko dut. Bai, horregatik inoteri xarma gehiago dauka. Osondo, bai. Ze gehiago, mosketoiak eta zinta planak, eta nik horrelakoak baditut. Ez da zer zinta plana, soka ere badut. Zer da zinta plana? Zinta plana da, txapala den zinta bat, eta bukle bat osatzen duena, 0 bat osatzen duena, borobil bat, eta horrek ematen du, leku batzutan, ez dakit, amarreak edo egiteko, ez dakit teknikoa zindan, reunioa egiteko. Ni eskalan nahiz biltzen, baina piraguan eskaladako materialara biltzen du, horregatik. Euskatolako gauzak. Baina hori kaskoa, egoten dira gauzat oso guapoa,
badaude eskalatzaileen artean, gora begira, zerbikaletan eta arazoak izaten dituztenak. Eta horren, eukitzen dituzte antiojo batzuk, zuk aurrera begira, eta bai. hola izpilu badokatenak goikoa ikusteko. Irakurtzeko ere erabiltzen dira. Bai, hori honekin. Bai. Zuk aurrera begira eta bekoa ikusten da horrekin. Irakurtzekoekin bera begira jartzen zaitu. Hori Pentsatu ere baietz. Ba, alderantzizkoa. Bai. Enekien. Bai. Bai, eta goatzen naiz nola izan zen munduko txapelduna, Patxi Usobiaga, hoiekin ibiltzen zen, baina momentu batean zerbikalekin eta arazoak izaten zituela. Horrelako batzuk egin ditzakezu pixka txorraren egiteko ere. Vale, bai. Oso ondo. Argazkiak eta... Katuak behar dituzu. Katuak? Eskalatzeko zapatiak. Eta mugikorra. Tinderreko profila egiteko. Tinderreko eskalatzaile profila egin mudu? Barkatu, ni Tinder... Bueno, orain edo nahi sartzen. Tinder... Orain monogama bat zara? Baino Tinderren sartzen nintzen bakoitzean, ateratzen zizkidan argazki guztiak, eskalatzaienak ziren. Bai? Zerbait bazekin zure algoritmoari, zure algoritmoak, Eskalatzaien artean, ez da zer da kontua, eskalatzaien artean Tinder erabiltzaile asko daudela, edo Tinder erabiltzaileen artean eskalatzaile asko daudela. Ez dakit estatistikoki zer den zuzena, baino eskalatzaile asko Tinderren daude, hori esan dezaket. Julen Goikotxearen mezua, arnesa hartu, ondo txisti iguala indiu, at the same time. Ta, mezketarrek baldakit ez zer dan Diana Tolosanda hori? Ba, nire lagunak etortzen die, baina ni ez, ni amezketarra izan da, egun hortan talai dantza egiten da herrian. Orduan etxe juten dira, eta orduan amaiketakoa, beraria eta barra, eta bartzai, orduan beste lan batzuk. Beste lan batzuk izaten dituz. Ondo da. Ez dakit maite duten ze puntutan gauden, Goiuri? Eneko esan du bere maite duten. Bale, zure maite duta, Goiuri? Eta gurutze gramak. Gurutze gramak? Gurutze gramak. Gogoan... Really? Really. Duela urte batzuk, duela urte asko, eskolan jangelan geratzen nintzen ni, egunero bazkaltzen, eta jangelako zaintzaileak gurutze gramak egiten zituen, guri begira zegoen bitartean. Eta nik batzutan lagundu egiten nion, lagundu ez, ni gazte nintzen, eta agertzen zenean hor, ez dakit, arsenik, ez nekin nik zesan behar nuen. Baina, hor deskurritu nuen, interesgarria egiten zitzaizkidala. Eta gero urte luzez aztuta eduki ditut, eta guen dela gutxi deskurritu dut berriro, eta divertigarriak eruditzen zaizkit, eta hori zehar ere baite dut, gurutze gramak. Nigo gogoratzen naiz baita, gure unibertsitateko laguntaldean, euki genuen lehenengo mailan gendenen, ez dakitze obsesio gurutze gramekin baita, eta sudokuekin, biekin. Eta, bai, niri ere gustatzea izkitu, orain, naiz gurutze gramak egiten ibiltzen, baina, bai. Bai. Zein jo, ez jarri urpegi hori. Ez, baina duela urte asko ezagutzen dugu elkar. Bai. Urte batzuk. Bai. 6 urte izango dira. Bueno, nik lehenagotik ezagutzen. Bai, nik zuere bai, baina lehenengo aldizitzekin genuela orain dela 6 urte izan zen. Bueno, ez? Baliteke. Bien. Karo, horren aurretik gaizki erortzen nintzaizun. Oso gaizki. Horregatik, entzuleak jakin behar du. Goiuri gorroto ninduen, baina nirekin hitzein gabe, baina gorroto ninduen. Nik ikusten ditu nire lagunak joaten ziren inogorekin hitz egitea, eta... Nik bere kuadria guztiarekin harremanan neukan, baina Goiuri, zan rarita bat. Beti momentu hortan, beti komunea jun behar nun, edo aize hartzea, edo zerbait, zenik zaten oi, pertsona hau. Oain laguna garaia. Bueno, lagunak edo. Bueno, eta ze esan nahi duzu. Ez nauzula inoiz ikusi gurutze grama bat egiten. Afirmativamente, hori da kontua. Ez nahi duzu. Mundik atera da gurutze gramen pasioa orain. Badakizu zergatik. Eta gu maite dut eza izan daiteke. Gorrotatzen dut, tabernetako, egunkarietako, gurutze gramak egiten dituen jendea. Bueno, gurutze gramak eta beste guztiak. Hau da, egunkari horiek kolektibak dira. Guztion egunkariak dira. Tabernetan daudenak, esan nahi dut. Eta orain zugute bali bazara eta zuke betetzen duzu, zeinak eman dizu eskubidea zuri egunkari horretako gurutze grama betetzeko. Aserretu egiten naiz jende horrekin, eta ordan nino, ez nauzo ikusi gurutze grama bat egiten, tabernetako egunkariak ez ditu delako zekindu nahi. Ja. Bueno, izan daiteke. Baina, ziazu pentsatzen pixkatarra egiten zaidala. Maite Tolosak maite duta prestatu aldu? Bai, izan daiteke. Entzun nahi dugu. Bidarnik maite dut, nire izeba papera, nire joarekin. Gaur praktikara eraman dut, eta lehenengo aldiz eskolara eraman behar izan dut, gurasoek ezin zutelako, eta beste izeba batzuk ere ez. Kasketa txiki bat ere harrapatu dit, eta pixka tentsio momentuak ere egon dira. Baina, bueno,
izeba paper bezala, tartean behin iteko, ondo. Eta zemuz esperientzia, beste gurasoak edo izebosak, edo horrelakak topatu dituzu, eta... Gutxi batzuk, baina hobiekin ondo. Zeia gehiengo ezagutzen nuen, orduan, bueno, antxe utzi ez bere lagunekin, gustora, eta Oso ondo. lanera. Otros se fueron. Ez da git, Julenek izan duen, inoteri batzutan deitu ziekean zaharra maitek, astea suarran. Egia da, ez zuaztuko, Hoi ja preskribatu da, Julen. Ja estamos, hemen, abokatuak ja badauzka bere erraminta legalak nahi duena egiteko. Han Markel iloba, dio Julenek. Bai, Han Markel iloba. Ba, nik nire maituta kontatuko dizuet, hain justu Ismael Serrano eta Mercedes Sosaren Zamba del Emigrante hau kantatzen du entzuten ari garen honetan. Bueno, maite dut luzea da, edo adar batzu dituena, baina, bueno, aiz edo estatuatuetako gorpu fronterizo, antimigratorio eta giza eskubideen aurkako hauek hain modan ditugun honetan ari gara ikusten, ez? Emigrante batek estatu batuetan bizitzeagatik eta askotan estatu batuar izateagatik bizi duena, ez? Eta hau ez da berria, baina bai da desberdina eta bai da inoiz baino bortitzagoa. Baina kontua da horren aurretik bide bat dagoela eta joan den urtean abendua eta urtarrilean ni Amerika Latinan ibili nintzen horren inguruko dokumental bat grabatzen, ondo bidean udaberri honetan estrenatuko duguna. Eta egunotan dokumental hori amaitzeko lanetan gabiltza, Imanol González Gurrutxaga hor dabile muntaia lanean erabate murgilduta eta gaur goizean goiz esnatu eta azken ez da gizan bat bisionatu gehiago ingo dizkio da, baina, bisionatu oso bat egin dut eta lehen aldiz sentitu dut gutxi gora bera dokumentala kontrolpean zegoela. Dagoeneko daukaguna hor dagoela eta gauza batzuk timing aldetik, iraupen aldetik murriztu beharko badizkiogu ere, pixka zentzu hartzen zuela. Eta egun hauetan dokumentalak berak gogorazi dizkit, bidean topatu ditudan migrante asko, eta horietako batzuekin, zoritxarrez, askok euren telefonoa eta euren nortasuna eta bidetik asko galtzen dute eta gerora zai izaten da beraiekin berriz ere harremanetan jartzea, ze askok eskatzen dizute zure telefonoa, zure WhatsAppa idazten dizute, baina gero denboraren poderioz behin konturatzen zara komunikazio horieten egin dela eta telefon hori beste norbaitena dela bapatean, ez? Baina batzuekin harremana mantentzeko aukera izaten dut eta batzuk eskatuta daude, estatu batuetan egonik eta irregular, oraindik dokumentazio edo euren paperak erregularizatu gabe eta esperantza gutxirekin eta pixkat etxita, beste batzuk erdipozik, Guatemalan baitu zituztelako eta azkenean Mexikon gelditzea erabaki zutelako eta gauzak dauden bezala desente hobetu daudelako Mexikon estatu batuetan baino. Beste batzuk pozik Kostarrikara iritsi orduko etxera bueltan bidali zituztelako eta ikusita beste hainbat senide lagun edo ezagunek ze bide egin bar izan duten Amerika Latina guztia zeharkatzeko estatu batuetara iristeko Kolombian eta zeuden tokian azkenean ondo zeudela erabaki zutelako. Migrantearen bideak eta migrantearen pultsoak eta pultsioak eta motivazioak asko dira. Ulises sindromea ere oso nabarmena, uste dut migrazio mugimendu guztietan eta noski, jomuga estatu batuak Trumpiano eta giza eskubideen aurkako hau duen bat duzunean itaka ez da inoiz iristen, baina pozartzen dut beraietako batzuekin behintzat harreman hori mantendu eta batzuk behintzat ondo daudela jakite horretan eta egun nahasi hauetan eta gauza bekain beste kolpatzen diguten honetan pake pixka bat hartzen dut behintzat aierako batzuekin hizketan eta harremanetan eta hori da gaurko nere maite duta eta bestalde denbora luzez lanean daramagun proiektu hori pixkanaka bere helmugara ere heltzen ikusten ari naizela. Agurtu horretik maite duten tarteak, Goiuri, esparadrapoa behatzetan dio hemen indiok errekorire behar duzu. Eskerrik asko. Entzuleo, goizeko 10 eta 51 minutu, Maite Tolosarekin hariko gara hurrengo minutuetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Ikerketa baten emaitza esango dizuet, ondorio bate esango dizuet, ea zer iruditzen zaizuen. Espainiar estatuko pertsonen 80%ak antsietate, urduritasun eta estres arazoak ditu epaiketa batera joan behar dela esaten diotenean. Egia esan, ez gaitu asko harritu datu honek, izan ere epaiketen eta epaitegien inguruan mito asko daude. Eta horrek areagotu egiten du beldur hori. Niri gehiago kezkatzen haute, beste 20%ak, epaitegi batera joan behar dutela jakin, eta lasai geratzen direnak. Oiek, errespetu pixka bat ematen didate. Baina tira, guzti honen inguruan hitz egiteko, gurean da Maite Tolosa abokatua azaltzeko, zer gertatzen den benetan errealitatean, epaiketa batean, ze badaude ideia faltsuak, berak desmontatuko dizkigu, eta jende askok epaiketara joateko duen beldur hori, edo gaizkiegon hori, behintzat murrizten saiatuko gara, baina hasi aurretik zorion du egin behar dugu Maite, ze atzo abokatuen mundu eguna izan zen, Maite. Eskerrik asko, bai. Ospatu zenuen? Ez, egia esan ez. Ez. Alian gaur kroketa batekin. Igual bai. Gero nola guk edo zein egun aprobetxatzen dugun ospatzeko, pena ematen diguzuk ez ospatu izana, baina. Tira, mamian sartuko gara, bai, jendeari beldurra ematen dio epaiketa batera joaterak. Bai, normala dan bezala. Hoxe. Normala dan bezala, baina egia da baita ere, askotan pentsatzen degula, ez dakit, pelikula asko ikusi ditugulako edo, epaiketak diela, ez dakit, oiu asko dauden leku bat, azken orduko sorpresak, derrepente atea irikitzen da eta norbait sartzen da, abokatuek, bau batez pelikula amerikanotan, zutik hitz egiten dutela, horire, hemen ez da gertatzen, realitatean nahiko bestelakoa da, eta urduritasun hauek gainditzeko normalen antidotona izaten da informatzea eta prestatzea batez ere epaiketa hori zen realitateen epaiketa ia denak, salbuespenak daude eta kasuan arabera, konplexutasunan arabera, baina epaiketa asko behintzat nahiko laburrak izaten dira ordu erdi ingurukoak edo eta galderak egiten dizkizute eta askoz gutxiago esan nahi detzu testigo bezala edo baldin bazoaz, nahiko zure interbentzioa nahiko laburra izaten da. Ez da izaten hola pelikuletan bezala, zuzaude hor eserita besteak baino pixka bat altuago gainera, jende asko dago beti, pelikuletan publikoan beti jende asko dago. Normalean ez dago inor. Oia, eta abokatu bat hortzen da, eta buia egiten dizu, ez alda egia gau horretan bainatu zinela txampua erabili gabe. Eta horren zu. Bai. Eta tensioa, eta egia da, leku hortan egotea bakarrik ja tensioa produzitzen dizula, zu erdian eseitzen zea eta zure parean epaile bat dago, bere, jantziarekin edo esango dugu, formalismo asko dago, batzuei, ia epaiketa gehienak gaur egun oraindik tamalez erderaz egiten dira, batzuk horrek baita ere, batzuei horrek baita ere, produzitzen die, azkenen netzalako berdine espersatzen, berez horri gehitu behar diozu epaiari de usted, berorika, hitzen behar diozula, horregia da esan behar dut, nire gertatzen zait askotan abokatu bezala igual hasten naizela de usted, baina gero ja momentu baten bestelakora pasatzen zea, porque ja zaude zurenain kontzentratuta azte zaizkizula formalismoiek, baina denetik ez da zer gertatzen. Momentuz behintzat inoiz ez didate bronkai bota. Vale. Eta orduan, honen ingurun, nik ingo izkizuet galdera batzuk, zuek ze uste zuten. Oso gutxi dira. Uste zuten egia dien, gezurra dien, edo ze, gero honen ingurun komentatuko dugu. Zuek uste zute pelikulatan bezala epaiketa bat amaitzen danen epaiak mailu batekin jotzen dula maia? Ez. Nik uste ez. Ai ama, ni egon naiz epaiketaren batean, eta ez nuke jakingo eguneko unean esaten, baiezko edo ezezkoa den, Agian bai? Igual gaur egun ja ez, baina hau gertatu izan da duela zein bestera arte. Ez dakit. Gaur egun ja ez. Baina egia da, Donostin badagola epaile bat, maioa jo beharrean epaiketa bukatzen denero txirrin bat jotzen dula, klin. Orduan zu kanpotik entzuten dezu, eta badakizu, aurrekoak bukatu du. Baina hori da, berak gustatzen zaiolako horrela amaiera ematea. Nahiko berezia da gizona. Bai. Vale. Uste ez dute derrigorrezkoa degula abokatuok toga eramatea? Bai. Ez. Bai. Bai. Gaina ez balima ez eramaten atentzioa ditzen dizute. Bai. Formalismo hien parte da.
Egia da toga hauek dago gela bat togan gela esaten dana, eta zu juten zea hartzen duzu, eta hemendik, bueno, deiare egin nahi nuke, aber toga hoiek urtean behin beharrean, gehiagotan ere garbitzea posible izango Ze toga ez da zurea. Ez, zure auki dezakezu, Baina bestela, denonak dia esango dugu, eta klaro, epaiketa eta pasa dezun tentsioan arabera, Claro. botatzen dezun izerdiare ez da berdina, orduan. Bueno. Claro, behira, ze interesgarria. Bai. Beste bat. Edozein epaiketara ikustera joan naiteke, edo joan zaitezkete? Ez, esango nuke, epaiketa batzuk direla a puerta cerrada, edo horrela esaten direnak, ez? Agian Gai batzutan ez ez. Niri gertatu zitzaidan, behin eskolan, geneukan, ustez batxillergoko lehenengo mailan horrelako zerbait, zuzenbidea, hautauzkoa zen, baino geneukan. Eta urtero joaten ziren zuzenbideko ikasleak Donostira epaiketa bate ikustera. Eta beti urtero izaten omen zen, ez dakit, trafiko multa baten ondorioz, ez dakit zer gertatu da, eta epaiketara iritsi da, baino horrelako gauza xumeak, ez? Edo lapurreta bat, ez dakit, horrelako zerbait. Eta orduan, nik urte hartan hautatu nuen zuzenbidea, eta orduan Donostira joan ginen. Eta irakasle lasai zegoen, ze beti urtero horrelako zen. Eta han esire ginen, eta non hasi zen epaiketa. Eriotza baten epaiketa. Hernanin kalean gertatu zen eriotza baten epaiketa. Eta argazkiak eta dena ikusi genituen. Eta nire irakasle gaixoak, ze gaizki pasa zuen. Normala. Ze etzekin oso ondo, zer egingot, etxera eramango ditut ikasle hauek, edo interesgarria da aldi berean, guretzat oso interesgarria izan zen. Interesgarriagoa horrelako kasu bat. Gaina guainik ere guatzen zea horrek zerbait esan nahi du. Bestelako izan bazan etzen. Bestela nintzen horituko, baina ondaz gogatzen naiz. Baina gero atera ginenean, uste dut irakasleak egin behar izan zuela lana, psikologo edo terapeuta lana, bere irakasle lana ze aratago. Eta bai, berak pentsatzen, ez dakit, olako zerbait gertatu zen, berak pentsatzen zuela beste epaiketa bat zela, eta edo egun aldatu zuten, eta hau egokitu zitzaigun, baina egia esan egun horretan pentsatu nuen, eta edozein gu bezalaxe, edozein etor daiteke, kasu horretan, bai, baina badakit beste kasu batzuetan ez eren araberakoa da. Normalen adin txikikok baldin badaude tarten edo familiako, kustodia kasu komplikaturen bat edo tartean violentzia edo baldin badago, normalean adin txikiko hiek besteko ez dizute uzten sartzen. Normalean adin txikikoekin lotuta edo diputazioa baita ere tartetik sartzen baldin bada adin txikiko hien inguruan zerbait erabakitzeko, intimitatea babesteko baita, normalean ez dute sartzen uzten, baino gainontzean beste ia denetan. Oso mediatikoa denean agian baita ere, famatu baten... Bai, eta hor baita ere gertatzen dena da, adibidez, periodistak sartzeko baita ere akreditazioa behar izaten dute, ezin da edozein sartu, bai. Egoten ez, interes publikoaren gai hori. Hori da. Eta horrek ere horrearen zuzenbidean ere badauka bere, espazioa edo, ez? Interes publikokoa baldin bada horren inguruko informazioa emateak, eta... Bai, hori da. Bai, hori batez ere gertatzen da, mediatikoak izan dien eriotza kasutan. Bai. Bale, galdera gehiago dauzkazu? Bai, azkena. Ja bukatze joa. Venga. Iristen bali mazaizu etxera karta bat esaten epaiketa bateko epaimaikide izan behar dezula edo jurado popular bezala izen ez ezagutzen dana, derrigortuta zaude jutera. Bai. Ui. Bai, ez da, hauteskundetan mailan egokitzen zaizun bezala. Pentsatzen dut, nun eta zuzun, ez dakite, erakusten implikazio zuzen badaukazula, impartzialidadea betetzeko gaitasunak entuko dizuna edo ez? Bai, gero hor, beste debate bat izan daiteke, ea impartziala izateko gaitasuna daukagun, edo, ea jurado popular izate horren atzean ze egon daiteken, edo beto dokerrago iruditzen da, baina egia da tokatzen baldin bazaizu eta ez baldin bada lanagatik, baina lana ere ondo argudiatuta edo gaixotasun badezulako edo bai jumarra dukezula, eta normalean 2 edo 3 urtetarako designatzen zaituzte. Ze jurado popularrak normalen ebazten duna die kasu mediatikok. Eta 2 edo 3 urtetan zuk baja eskubidea duzu edo excedentzia moduko bat? Ez.
Esan nahi, 3 urte horien barruan tokatu diezazuke epaiketa bat, irauten dezakena hilabete bat, baina ez du 3 urterako zure lan hauzten, ez. Ordaintzen dizue jurado popularizateagatik? Ui. Ba, galdera ona. Beste baterako. Urrengorako behiratuko ez. Oso ondo, haizu baina hasi da galderak egiten, eta nik ere galderak egingo izkizut beraz azterketari buelta emango digu, orain egingo dizu zuri. Omelet flip. Hori da, egia da dena epaiketa egunean erabakitzen dela? Nere ustez ez. Egia da epaiketa baino lehen tramite eta idatzi asko aurkezten diela, izan hasteko demanda edo salaketa bat, eta garrantzitsuagoa izaten da horrekin batera aurkezten ditezun frogak, edo baitare ze testigo proposatzen ditezun horrekin batera. Nire ustez garrantzitsua da demanda edo salaketa hori ondo idatzita eta ondo azalduta egotea, azkenen hoi da esango dugu oinarria, etxe baten oinarria izango balitz bezala, eta gero hoi indartzen duen zutabeak edo dia aurkezten ditezun frogak. Orduan, gero gehiago da epaiketan egin idatziz aurkeztu dezun hoi azaltzea edo aurkeztu dien frogan baitan konklusio batzuk egitea, baina aurretik dagon lana ere oso garrantzitsua da. Nire ustez, igual batzutan garrantzitsua gota dena. Oso ondo. Bale, hau egin pelikuletatik datorkidan aurre iritzi bada, baina egia da ondoen hitz egiten duenak irabazten duela. Ez. Esan nahi dut, badaude batzuk asko hitz egiten dutenak eta esatezu jo ez ze ondo, baina gero benetan ze esan duen edo esan duna hain garrantzitsua dan edo ez, ikusi beharko zan. Ta batez ere, egia da hitz egite hau, ez dala unibertsitatean adibidez asko lantzen, gehiago da gaitegiak ikasi eta ikasi, ez? Ja, retorika igual ez da inbeste... Hoi da, ez, bazegon klase bat oratoria deitzen zan adibidez, baina autoazkoa zan. Orduan, ez da asko praktikan jartzen hitz egite hori, eta azkenen hoi da baitare garrantzitsue geroia praktikara eramateko orduan. Baina, bueno, nire ustez aurkezten ditezun frogak eta evidentziak ustea garrantzitsuagoa da, zuk gero eduki ezakezun, gaitasun hori baina. Bale, pelikulekin jarraituz, pelikuletan bezala egunak eta orduak eta horrela irauten dute epaiketek normalean? Normalean ez. Hoi gehiago izaten da, lehen esan duguna, balimadie kasu mediatikok, proba asko daudenak, perito asko daudenak, jende asko pasa behar dunak, orduan bai. Baina bestela normalen goiz baten egiten da, beste gauza bada, ia inoiz ez diela orduan juten. Beti berandu. Beti berandu, eta berandu ez ordu erdi berandu, baizik. Gehiago. Orduan, noiz baite epaiketa batera ditzen bazaituzte, más o menos goiz oso bat galduko dezula, ze puntualidadea ez da beraien fuertea. Gutxi gora bera, gehiken 2 ordu egin bertzaiola, ez? Bai. Ados. Hala ere, epaiketak laburrak dira, prozesuak askotan oso luzeak. Bai. Zuegon zaitezke... Gauza batek ez du besteakin zer ikusirik. Segun zehadarretan, 2 urte edo 3 urte egon zaitezkela zait. Bai. Guri momentu honetan gaina, adibidez, epaiketa batzutarako data, seinalatzen ari zaizkigu igual 2027ko martxorako. Osan nahi dut, dagode 8an 2026an, imaginatu. Eta gero elegiteak jartzen baldin badira, eta elegitea beste estamentu batera badoa, eta prozesuek urteak irauten dituzte. Bai, urteak. Eta gertatu egiteke zuk eukitzea itzordu bat epaiketa baterako eta egunean bertan bera geratzea epaiketa hori? Bai, eta gaina uste baino ohikoagoa da. Eta honen arrazoiak, desberdinak izan daiteke notifikazioaren bat ez dala ondo egin, izan daiteke aldeetakon bat falta dala, edo probaren bat oraindik ez dala iritsi. Orduan begia esan horrek faena pixkate egiten dizu. Niri behin egokitu zitzaidan lekuko gisa joatea, enpresa haundi baten aurkako salaketa batzen, langile batek jarritakoa, zer ikusia zeukan autonomo faltsu izaterekin, eta nik enpresa horretan lana egiten nuen, ez autonomo gisa, baina deitu ninduten, lekuko bezala azaltzeko dinamikak eta zein ziren, ez? Pixka bat langileak nahizuelako erakutsi, benetan autonomo faltsuak ez direla autonomak langile bezala tratatzen zituztela. Eta han nengoen, eta han pasan nuen goiza, eta azkenean ez ninduten deitu. Hoi posible da? Hoi hor zer gertatu zen? Segurazki aurkeztu zutenen demanda edo erantzuna, zu proposatuko zintuzten testigo bezala, eta horregatik zitatu zintuzten egun hortarako, baina gero momentuan bertan,
berriz ere eskatzen duzu. Orduan, momentu hortan igual ez zuten ikusi beharrezko. Suposatzen dut hori izango zala. Izango zuten eskau, honek ze kontatu Urduri zeunden? berdin. Urduri jarri nintzen bai. Ez nengoen urduri aurretik, badakizun noiz jarri nintzen urduri, deitu zidaten abokatu bulegotik, salaketa jarri zuen lankidaren abokatuak, aurretik azaltzeko, haizu, zu lekuko gisa, eraman nahi zaitugu, kontatu idazu neri pixka batzuk, zure jarduna zertzen, edo zer, eta abokatu bulego horretan, orduan jarri nintzen urduri. Gero egia da, nola, ja nahi berak azaldu zidan, ziurrenik galdetuko dizute hau eta hau, edo hau eta beste, horrela joango da, epaiketa, gero, antxe epaitegian ez nintzen hain urduri jarri. Geroz garrantzitsua abokatuen lana. Bale, beste galdera bat. Lehen esan dugu, gutuna iristen bat zaizu, parte hartu behar duzula, baina deklaratzeari, zuk uko egin diezaiokezu? Ikertu gisa edo bai daukezu ez deklaratzeko eskubidea. Ia da askotan ez deklaratzea zerbait negatibo bezala edo ikus daitekela, eta beste batzutan aldiz estrategia baten partera izan daiteke. Hau da, zuk hasiera batean erabakitzea ez deklaratzea, eta behin ja lekuko guztiak edo proba guztiak praktikatu eta gero, eta ja, esango dugu dena mai gainen da honen, ordun deklaratzea, estrategia moduan, bai izan daiteke. Aldiz, lekuko bezala baldin bazoaz, bai edo bai deklaratzeko bete beharra daukazu, eta gaina egia esateko ere bai. Ze gezurra esatea delitu izan daiteke. Eta hemen salbuespenak izan daitezke, zure familiako kiden kontra ez deklaratzeko eskubidea, dispentsa ditzen dana. Dispentsa hori da, ikusten nuen telesail batean, deitu zedon bikote bat, mutil bat eta neska bat, eta mutilaren aurkako epaiketa bat zegoen, eta neska deitu behar zuten deklaratzera. Eta orduan, ez deklaratzeko epaiketaren egunean ezkondu egiten ziren goizean. Eta horrela, hori horrela izan daiteke? Nik inoiz ez dut ikusi. Hori da, ja... Pixka pelikula. Pixka pelikulerito. Pelikulero, bai. Entzuleok segituan jarraituko dugu Maite Tolosarekin epaiketen inguruan gehiago jakiten, baina estudio zentraletara jo behar duguaren bila, goizeko 11ak dagoeneko hementxe ditugulako eta bueltan, eta gure lankide Lander Martínez dagoeneko prest dugu. Eta Lander Martínez, egunon? Egunon Inigo eta egunon entzule guztioi gaurkoan. Irungo alarde tradizionala barne eztabaida larri batean modelduta dago. Batzordeak bertako buruetako bati zigorra ezarri baitio kantinera batekin izandako jokabide desegokiengatik ukituak izan direla uste da. Zigorraren aurrean alarde tradizionaleko 200 bat kidek batzordeko kidei txistuak eta irainak egin dizkiete. Alarde tradizionalari lotutako 200 pertsona inguruk alardearen batzordeak hartutako erabakiaren aurrean errefusa adierazi dute astelen honetan. Batzordeak alardeko buruetako bati zigorra ezarri dio kantinera batek barne salaketa jarri ostean. Gazteak jokabide desegokiak hain zuzen ukituak jasan zituela salatu zuen iturriek adierazi dutenez. Eta emakumeak adierazi du presio asko jasaten ari dela epaitegietan salaketa ez jartzeko. Gaztearen testigantza horren ondorioz, astelenen egindako bilera batean alardearen batzordeak agintari hori zigortzea erabaki zuen. Horrek kargua betzea dakar eta litekena da datozen 2 urteetan desfilatzea galaraztea. Alarde tradizionaleko 200 pertsonak ez dute batzordearen erabakia onartu eta batzordearen bilera aurrean bildu ziren astelenean hori itxistu egin eta iraintzeko. Besteak beste, oihuka batzordearen dimisioa eskatu dute. Bestalde, langabeziak gora egin du urtarrilean Hego Euskal Herrian. Urtarrilean, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan erregistratutako langabeen kopurua 108.140 pertsonakoa izan da. Abenduan baino 706 langabe gehiago. Hileko igoera hori gora bera, Euskal Autonomia Erkidegoko langabeziaren urte arteko bilakaerak positiboa izaten jarraitzen du. Izan ere, 2025ko urtarrilearekin alderatuta langabeen kopurua 1.221 pertsonatan murriztu da, 1,1,12ko jaitsiera izanik. Alfonso Gurpegi, enplegu sailburu ordea Euskal Autonomia Erkidegoan. Sektorean ikuspegitik, hileko saldoan langabeziak behera egin du eraikuntzan, industrian eta lehen sektorean. Hala ere, Gabonetako erosketen ondoren gora egin du zerbitzuen sektorean eta aurretik enplegurik ez zutenen artean.
Hori ohikoa da urtarrilean, baina aurtengo igoera azken 18 urteetako txikiena izan da. Bestalde, Nafarroan urtarrilaren amaieran 29.614 langabe zenbatu dira, abenduan baino 121 gehiago, hau da, 0,44ko igoera. Iazko urtarrilarekin alderatuta langabezia 1.062 pertsonatan jaitsi da bertan, 3,46ko berakadarekin. Carmen Maeztu kontseilaria. Navarra sigue creando empleo con 6.087 afiliaciones más y 1.062 personas paradas menos que hace un año. Enero es un mes en el que siempre sube el paro y suele bajar la afiliación. No obstante, estamos ante la subida del paro y caída de la afiliación más bajas de un mes de enero de toda la serie histórica. Eta bestalde nazioartean, Venezuelan txabistek mobilizazio handiak egin dituzte beste behin Nicolas Maduroren eta Cilia Floresen bahiketatik hilabetera. Berehala, Venezuelara itzultzeko eskatzeaz gain, Venezuelako alderdi sozialista batuak hilabete osoan mobilizazioak mantentzea erabaki du Delcy Rodríguez presidentea babesteko. Vladimir Padrino defentsa ministroak esan du armada oraindik zauriturik dagoela eta Delcyk martxan jarritako politikak babesten dituela. Presiopean eta halabeharrez, Washingtonekin harreman berria eraikitzen ari dira, petrolio legea aldatu egin du Delcyk, sektore batzuetan atzerriko inbertsioa onartu eta amnistia orokorra iragarri du. Bestalde, trafikoan, informazio praktikoan ez dugu ezer aipatzeko seinalea, bigarren kafeko kidei itzultzen dizuegu, gero arte. Eskerrik asko ba, Lander Martinez lankideari, huerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratia, baina guk aurrera jarraitu behar dugu, eta oraindik baditugu galdera batzuk Maite Tolosari egin nahi dizkigunak. Bai, gainera txatean idatzi dute, gorkak jarri du, bera joan zela deitu zutela eta oso orduri jarri zela. Beraz, hementxe beste adibide bat. Bota zait? Nik behin, barkatuet, deitu ziaten, bueno, zera, kasu penal batean edo lekuko bezala deklaratzera, eta oso ordurako kasua edo salaketak enduta zegoela, baina ofizioz edo ari zirelorainik ikerketa hori, bueno, ba, nola baitez amaitzen edo ez. Eta ez da gizan defentsaren abokatua, kasu honetan, norekin sartu, bueno, ni deklaratzen ari nintzela antzegoena eta galderak egiten ari zena, hori izan daiteke. Eta gogoan dut, galdera bera, ja, laugarren edo bosgarren aldiz egin zidala, eta nik egia esan diskurso oso egiazko eta zituetan normala naukan, enuen hitzak egin neurtu beharrik, eta egia esan, bueno, ba, kazetari gara, hitzak neurtzeak ere ez dite arazoa ondirik suposatzen, eta gauzak nahiko garbi nuzkan, eta horrelako batean epaileak nahiko modu txarrean gainera esan zion abokatuari, ea isilduko zan ja galdera berbera bosgarren aldiz egin zuela. Eta pixkat ez da parragura mantzidan, ze bizontan nahiko momentu xeleura, ez egon, pixkat, nola esan, pixkat sobreaktuatzen bezala, ez? Abokatua bere paperean pixkat flipatzen hariko bazan bezala. Eta epaileak, esan zion, a ber, pixkat relajan poku. Baita egia da, epaiek askore ez dutela uzten gehiegi, ja bosgarren aldin, esan gozun, a ber, seguramente abokatuak zehuze atera nahizun hortik. Bai, aztimarratu nahizun esaldiren bat. Bai, bere defentsan baitan zehuze izango zan, baino, ni pres negoen gainera egia esateko, baina galdetzerakoan ere, niri ez zidan eukerarik ematen diskurso berri bat eratzeko. Ja, beti modu berri. Zuk galdetzen badiazu, ez dakit zer nahi duzun, baina galdetzen ari zarenaren erantzuna. Igual galdetzeko modu aldatu beharko zuen ez, hori lortzeko. Hori da, edo bai, beste noraitera eramateko ni, edo. Ez dakit, baina bai, interesgarri egin zitzaidan ikuspegi komunikatibo batetik ere, ez garrantzia duen batzutan hizkuntzaren erabilerak, edo jakiteak bilatu nahi duzun, hori nola bilatu, ez? Bai. Piskat guk entrevistat. Edo ezko galderan egiten dezun. Hori da. Besteria behor, zerbait aportatzearen hemen. Eta botatzera, hau da, bota dezaken norbait epaiketa batean. Bai, kalera. Bai, baina nahiko zorrotzak die, etzaile gustatzen eskuekin adibidez mugimendu gehiago egitea, edo aurpegi txarra jartzea, edo asperen asko egitea, noski gaizki hitz egitea, batzuk igual joten dira, eta modu txarran eserita, formalismo asko dago, gehiagi askotan, gaina gu behin ikasle moduan ikustera jonginenean goatzen naiz deklaratu hartzuna akusatu edo investigatu azana garai hartan nahiko jarrera txarra zeuken eta epaiari izan hitz egiten, ez dakit
nahiko modu ez honean esango dugu, eta esan zion, berriz ere, olako zerbait esan den baldin bazion, kalera, seguridadeko deituko ziela eta kalera bialiko zula, orduan. Pazientzia badaukate, baino, batzuk beste baino gehiago. Eta beste gutxiago, klaro. Eta gehiegi hitz egiteagatik, hau akatsu bat izan daiteke? Bai, igual inigon kasun hitzak neurtzea nahiko erresa edo egin zitzaio, baino beste batzui denetik dago, edo bi estremo daude, batzui urduritasunak eragiten die gutxi hitz egitea eta monosilauekin erantzutea, eta igual behar dezu pixkat gehiago garatzea esaten, erantzunak gehiago garatzea, eta beste batzuk aldiz, galdetzen diotenaz kanpore kontatzen hasten dira. Orduan, klaro, zenbat eta gehiago hitz egiten dezun, hanka sartzeko aukera gehiago dago, orduan, hor gabiltz. Ados. Galduko ditut errentak, baina... Bueno, eta hemen, ze jendeak ziur apustuak egiten dituela, egia da batzuetan epaiketa irabazita dagoela epaiketa berasi baino lehen. Zuk idea bat euki dezakezu, aurkeztu dezunan baitan, baina guk adibidez inoiz ez dugu aseguratzen, bai edo azken naitza beti epaiak dauka eta sorpresak ere egon daitezke, baina egia da zuk aurkeztu dezun hori txukun baldin badago eta esaten dezuna indartzen duten frogak baldin badaude, lan asko eginda daukezula. Eta gero, egunean bertan, horren inguruan, hitz egitea edo sakontzea gehiago izango litzake, baina oinarri honak baldin badauzkazu, asko eginda daukazu. Ze azkenen pentsatu behar dezuna da, zuk naizta oso garbi euki norberak bere azkenen ondo daki ez, baina epailea da, horri buruz ezer ez dakin norbait, orduan zuk oso ondo azaldu behar diozu hasteko idatziz azkenen hori da gehien, hasi aurretik behintzat begiratzen duna, eta zuk zurea ondo azaltzea eta naizta uste izan hau ez da beharrezkoa, askotan bai da dena ondo azaltzea oso beharrezkoa. Ni hemen batzuetan liatu egiten naiz, epaiketa batean zeinek parte hartzen duen, ez? Igual telebistan entzuten dudanan, gero fiskaltza, gero abokatuak, lekukoak, prokuradorea, ez dakit zer den prokuradore bat, esplikatuko jazu. Prozesua arabera baitare sujeto desberdinak egon daitezke, baina adibidez denetan dago epaile bat, dala sesioak gidatzen duna nolabait eta azken erabakia beak hartzen du, galderak ere egiten ditu beak askotan, gero daude abokatuak, beti ez dira beharrezkoak prozesuan arabera, baina daudenean behintzat bi aldeen interesak defendatzez arduratzen dira. Prokuradoreak hauek ere ez daude beti, baina gehienean bai, eta hauek dira gehiago, abokatuek esango dugu idatziak prestatzen ditugula eta beraiek aurkezteaz arduratzen dira. Bizkat epaitegia eta abokatua eta parteen artean dokumentuak aurkeztu eta notifikazioak jakinarazi eta bitarteko lan hori nola baita egiten duna. Alako katebegi burokratikoa bezala. Bai. Gero daude lekukoak eta peritoak. Lekukoak dira, pertsona normalak esango dugu, eta peritoak dira, gai jakin batzuetan adituak dien profesionalak, askotan noski abokatuak denataz ezin dugu jakin, eta askotan behar die profesionalak gai jakin baten inguruan, horri buruz beste ikuspegi tekniko batetik zure diskursoa edo apoiatzen dutenak esango dugu. Eta gero azkenik dago ministeritza fiskala, hau ere ez dago beti, baina batez ere bere lana izaten da gizartean ordena eta justizia mantentzeaz edo egiteaz arduratzen dana. Eta normalean ministeritza fiskalak esaten dunari epaia kaso asko egiten dio, orduan hobe da zure alde egotea. Bai. Ondo, bale? Uste dut gauza gehienak argitu ditugula. Azken galdera bat, epaiketaren ostean zer gertatzen da? Pelikuletan askotan gertatzen denan kontrako da esan nahi, zu momentuan bertan etzeateatzen ja epai batekin kanpora, euki ezakezu uste edo bat ze gertatu daiteken, baina momentuan bertan ez dizute ematen epaia edo maitza, baizik normalean 2-3 aste tardatzen ditu edo behar izaten ditu epaiak sententzia hori idazten, noski konplexutasunan arabera, ze beste batzutan hilabeteak ere behar izaten dituzte, depende zenbat lekuko eta froga eraman dien,
baina normalean 2 aste eta gero komentatu dugun bezala epai horiek rekurritu daitezke, bai alde batek zein besteak ez balin badia ados gelditu eta orduan askotan horrek baita egiten du prozesuak luzatzea. Eta epe bat badago, esan duzu batzutan luzatu daitekela, ez? Epaia iristeko, legalki badago, ezagit, 6 hilabeteren buruan, bai ala bai erantzuna jaso behar duzu edo horrelakorik. Batzutan esaten da epea, sententziaterako dela, kasu konkretu batzutan gehienez 10 eguneko epea, baina gero errealitaten ez da betetzen. Bueno, orduan gure entzulei zer esan behar diogu, epaiketaren batera deitzen bazaituzte, lasai egoteko, hori da mezua, edo ondo prestatzeko. Informatzeko, zu bere garaian juntzinan bezala abokatuaren gana, jakitea zer dan, nola izango dan, zeinek galdetuko izun, nun eseri beharko dezun, galderak zehaz mehatz ezin dia jakin zeintzuk izango dira, baina kasuan arabera gutxi gora bera jakin dezakezu ze galdetuko joten, orduan galderak balin bakizkizu, ez dezu buruz ikasiko, baina gutxi gora bera sorpresatarako tartegi egirez da egongo, orduan alik eta lasaien hartzen saiatzea urduritasunan barrun, zen normala da urduritasun horiek egotea, baina tramite bat bezala ikustea, eta beste batzuk aukera bezala ere bai, esateko daukazuna, esateko. Zuek abokatuaken prestakuntza horiek egiten dituzue, tokatzen zaizue jendea hurbiltzea izu, hau deklaratu behar dut eta nahi dut. Bai, gaina baitare gertatzea igual batzutan abokatuaz da beharrezko, baina jendeak nahi du baitare abokatuarekin lasaitasuna edo segurtasuna ematen diotelako, eta bai guk behintzat ematen diogu garrantzia aurretik prestatze horri. Gutxi gora bera ze galdetuko dioten esatea baitare, oze izan daiteken garrantzitsua, kasuan arabera beak zer dan garrantzitsua esatea eta garbi uztea. Ez hitz egiteagatik hitz egitea, baizik puntu batzuk garbi eukitzea horrek lagundu dizaiokelako. Bestaldeko abokatuak galdera ez egokirik egingo balio, egokitzen da pelikuletan bezala protesto, esatea? Bai, egokitzen da. Uste bali madezu gehiegi ari dala luzatzen. Egia da askotan baita ere, zuk esan baino lehen nahiko obioa edo baldin bada pasatzen ari dala epaiak berak ere mozten dio. Baina beste batzutan zuritokatzen zaizu. Bai, lan hori egitea. Entzuleok badakizue egokitzen bazaizue epaiketa batean aritzea, izan, enkausatu bezala, izan kuko bezala, prestakuntza lan horiek egiteak emango dizuela saitasun bat, eta ema abokatuakek, Maite Tolosak, eta bere lankideek ere, gidatuko zaituzte prozesu horietan, uste baino garrantzitsua izan daiteken pake edo lasaitasun horren bila. Maite Tolosa, plazar bat izan da, gaur ere ikasi dugu, zertxo bait bizitzan, eta, etorreko zaigu ondo bat ematen. Seguro ait. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Onazten da baino lehenago txarra. Adio atzo. Eta hemen gabiltza izeak arizumako entzuten Ruper Ordorikarekin, baina entzuleok segituan gurean izango dugu Beñat Antxustegi, eta Fisis versus Nomosen lan berrian murgilduko gara elkarrizketa akustikoan. Aguzarrekin elkartzen naiz bertan. Keep calm and bigarren kafea. Buruan ditut irudiak, usainak eta soinuak. Zuk aukeratutako ekintzekin oso ondo oloratuak. Erdoildutako osagaiekin goxatuz. Baina ez dut asmatzen, metaforak osatzen. Beraz, daukadan oberena ezin bada kontatu, zer garrantzi du kantu bat egiteak? Zertarako hortan denbora galdu? Zugabe urruti sentitzen naiz ni, ez dute gunez ere indar.
babadu garrantzia bai, inuxentea dirudidan arren, badakidalako hau dela bide bakarra. Aukera txikiena bada ere, saiatu, sentitu eta bizi egin bergarelako. Ametsak egi bihurtzen direlako bizitzan honetako baikaude. Bizitzen baldin badakigu behintzat. Eta behin bakarrik biziko gara, beraz, gure aukeran dago dena. Ez sufritzeko abesti maite hauekin esaten dut orain behar. Baina has gaitezen elkarrizketarekin. Gaur ere, gaua berandu izango da, eta eguna badoa. Has gaitezen entrevistarekin. Zaharraituz oker naiteke ta ondoren ez dago ziurtasunik musurik emango didazunik merezi aldu. Giro hauetan ondu du Physis versus Nomosek bere lan berria urritik honako bidea egin du, eta guk ere bigarren kafean egin dugu bide bat, gure lehen entrevista akustikotik azkenekora, benetan Txustegi izan zen orduan protagonista eta Txusta hementxe daukagu gaur ere, bizirik dirau gunaren seinale edo, ongietorri bigarren kafera berriz ere eta egun on, Txusta? Hori da, bai, bihotzak iraun digu, diskoan ere beste letraten zuten. Bueno, askorako ematen dute letrek, baita kolore musikale askok ere, ari gara hemen zuga behiru entzuten. Diskoni hasieratik helduko bagenio, eagoizdan 6 minutu terdiko kantua, eta dagoneko ja, ez dakit, zinean esaten da, aktorek transformazio arkoak dituztela, eta lehenengo kantuak dagoneko badauka, transformatzeko gaitasuna, espazio askotara joateko gaitasuna, ez dakit, bizi ditugun garai hauetatik, urrun xamar, ez ote dagoen, oso disko kontzeptuan sinisten duen disko hau edo, ez? Bai, aipatu dezun kanta hori da gure opera magna, ze azkenean ia 6 urteko lana izan da kanta hori. Azkeneko 6 urtetan egindako kanta bakarra, gero beste guztiak berandago etorri ziren eta besteak zaharragoa dira joan. Baina, bueno, guk eskatzen diguna da gure entzuleari arreta jartzeko eta saiatzen gara harik eta bidaia ezagitan itzena edo egiten, eta bereziena gure kantukin. Entzungu dugu lehen kantu hori, ze diozun bezala, bueno, badauka, ez, obra magna kontzeptu ipatu duzuzuk, bai, ez dakit, konstrukzio eta ez dakit, egitura ezoikoa, iaia, ez dakit, obra, kontzeptu hori ez, musika osatzen denean, ez dakit, obra kontzeptua ditzen diogu musika klasikoan, garaikidean, musika kultuaren espazio horretan, badako hortik pixka bat, lehenengo kantunek, eta badago hor ez dakit, akaso intentzio bat, aldarrikapen bat egiteko edo, Txusta? Bai, nik uste kanta horretan, jarri ditugula mai gainean, egiten dakizkigun gauza ezberdinak, eta teknikoki baditu bere-berezitasunak kanta horrek, baina bai, gero letrarekin ere buelta asko mandizkiot kanta horri, eta izan da gehien landu dugun kanta azkeneko urte hauetan. Orduan, ez da Bohemian Rhapsody bat, baina, bueno, gure Bohemian Rhapsody txikia izan daiteke guretzako. Oso polita da, entrevista egiten ari garen bitartean Inigo Irazoki jaunaren mezuak jasotzen aritzea. Ze disko hau haren etxean, haren estudioan, haren etxe eta estudio den leku zoragarri horretan grabatu zen neurri handi batean. Batira kantu batzuk lehenago zukia etxean grabatutakoak, ez da Txusta? Pixkat soiagoak diren horiek? Bueno, azkenekoak izan ziren etxekoak, azkenekoak egin genitu niek, eta bai, osea, Inigoren adia kanta ondo gradutakoak eta besteak niriak. Badago egi asko diskonetan, eta uste dut Inigo Irazokirena jotzen denean, musikariak nahi izaten duela egi hori bilatu. Haren estudioan, akaso sofistikazio tekniko modernonak ez ditu topatuko musikariak, baina jakituri asko bai, mikrofonia oso ere bai, eta mikrofonia horretan ez,
goxotasun egi hori bilatzea, zuzenean grabatzeko joera, ez dakite diskonetan zenbat dagoen zuzenean grabatuta, zenbat ez, baina badago zuzenekoaren eta egiaren sonido hori behintzat oso presente, ez? Bai, Inigo grabatzen du analogikoan, eta gu gaina denak batera grabatu dugu diskoa. Ahotsak eta hori horrengoan aparte ditugu, eta saxofoiak ere xerrak beldurra zuelako, dena batera egitea, horrekoan egizuen denekin bai elkarrekin. Baina, bueno, Inigoren aipatzekotan, soinuaz aparte eta daukan belarri finaz aparte, aipatuko nuke daukan, ez dakit, lasaitasunan transmititzeko kapazidade hori, eta oso lasaia da, eta entzuten du, eta berak ez du bere burua produktore bezala edo soinuan ez da sartzen inoiz, baizik eta, bueno, bere iritzia eman dezake, baina uzten digu guri konbilartean nahi deguna egiten, elik eta soinurik hoberenarekin, eta gero gauzak esan behar direnan argi esaten ditu, baina oso pertsona ona da niretzako, eta bueno, eta goxotasun hori ere berak ekartzen du, baizik oso giro egokia egoten da beti berarekin, aspergarria ere batzutan mikrofona probatzerakoan, baina bueno, gero daukan beste gauza da, ordenagailurik ez dagoela grabatzerako orduan. Orduan entzumenarekin gidatu behar denbora guztian, eta ez ditugu uinak ikusten, baizik eta entzun bakarrik ditugu. Eta horrek askotan, baztertzen ditu musikariaren joera tikismikis batzuk, ez? Uina ikusterakoan, denok asko ikusten dugu eta gutxi entzun, baina uina entzun soilik egin behar denean, hor gauzak beste modu batera planteatzen dira, ez? Eta uste hori baduela ona ere analogikoak, ez? Ediziorako eta zuzenketarako espazioa asko murrizten dela, baina batez ere dena belarriz egin behar dela eta ez begiz. Hori da, eta gero ere dagoen gauza bat oso ederra da, 20 minutuko zintak direla, eta orduan, lau toma egiten baituzu kanta baten da 5 minututakoak, beste batek nahi badezu, aurreko bat borratu behar dezula, eta gainean grabatu. Orduan, konformatu behar zera, eta hori da zaila, azkenean. Bai, aipatu duzu, batzutan aspergarri egin daitekela Inigorekin mikroak probatzea. Bai, ze hori izaten da, badaude nik uste bi teknikari mota edo bi joera, ez, soinuaren munduan, bata, jarri eta gero konponduko dugu. Eta hau da justu kontrako, ez? Goazen, kaptazioan, mikrofonoaren posizioan, mikrofono motan, mikrofonoaren patroi polarra aukeratzerakoan, eta dena, goazen sonidoa topatzea, hau da, behar duguna, eta gero, pixkat ekualizatu, pixkat ikutu, baina ja, hasieratik egotea dena oso gertu, ez? Eta hortan, maixua da Inigo, eta askotan, estudio horretan denbora asko pasa dezakezu soinua bilatzen, baina nahasketetan ez duzu hainbeste denborarik igaroko. Hori da, nahasketetan, egizateko bai irauten du, baina berak egiten ditugu, guk ezin dugulako azkenean berarekin egon, baina igual egun oso bat egoten da, gaina nahasketak ere horrela dira, pixka bat, olatera da, zerbait aldatu nahi badezu esaidazue, mesedez, maila berriro birkonfiguratu behar dut, urreko kantan aktualizateko. Hori da. Eta gero, askotan gertatzen da ere, igual ahotsarekin adibidez, mikrofono ezberdina probatzen ditugu, eta gero, hasiera batean uste zenuena mikrofono berena zela, agian zure ahotsarentzako ez da egokiena. Orduan, soinuak balio duenez, markak edo mikrofonoen famak edo ez duen beste importantzenean, soinua bilatzeko berena dena, hori da zure mikrofono eta jazta. Eta zuzenean grabatzerakoan, zenbait aislatzen duen, zenbat baztertzen duen mikrofono horrek gainontzekoa, eta... Hori da, bai. Eta gero, detalle bezala, badauka ere eskailera batzu baditu bere etxerako bidean, eta hor goian ere mikrofonoa jartzen du, ez da, goi hartzunak edo jasotzeko. Sala rever efektu hori hartzeko edo ez? Eta ez, horreko diskagatzerakoan xierra eskailetan eserita egon zen, bateriatik urrunen, eta godan sasofoia horratu zuen eskailetan eserita ipurdiak inbukatu zuen. Esan digu Inigo, nahiko grabazio normala izan zela, baina txustaren gitarra zaratak aparte. Eta gero, galdeiozu masterraz, berak etxean egin zuen, eta ea zenbagarren bertsioa izan zen definitiboa. Hori da kontua, masterra, guk oain arte, Jonan Ordorikarekin egiten dituen masterrak, eta, ez dakit mobil bat. Bai, matematek harrapatu du frekuentzia bat. Eta, kontua da, Jonarekin egiten genuenez, Jonan hil zan, eta keston pena, eta, pixka bat ere, ez dakigu oso ondo baditu paude hemen, master oso nakit dituzte jende, baina, niri trasteatzea gustatzen zait. Eta aldi berean, nahi nuen errespetatu asko Inigoren asketa orduan, masterra egiterako orduan, bertsio ezberdinak inituen, asko gauza ikutu gabe, eta orduan,
gero ere beti hau duda masterrakin volumena altua izan behar da, baixo izan behar da. Goratzen naiz bialinionean, ez dakit, 3. masterra edo esan zean Inigok, behar dezu hainbeste volumen? Eta egia esateko ez du hainbeste behar. Baina, bueno, baita ere erreferentziak eta falta dituzunean, ez dakizu oso nonera egin, baina, oso arro nago egindako masterraz, eta nahiko respetatu dutela nik uste Inigona. Hemen, badago Physis versus Nomosen disko honetan, izena ez dugu esan, burdin gozoa eta arrabioa. Badago Physis versus Nomos oso esentzian. Zut hori ere, ez dakit, batzutan musikariek izaten dituzten, edo izaten ditugun, komplexu batzuk, nun, aldatu behar du, nire sonoridadea, eta gauza berriak probatu, eta hau, eta beste. Ni hori ez egitearen zale naiz gehiago, eta uste dut zuek bereziki zaretela hori ez egitearen zale, eta sonidoa eta nortasuna mantentzarena, eta uste dut, edo nork Physisen pasartetxo bat entzuterakoan, badakiela, Physis entzuten ari dela, edo oso giroko zerbait. Bai, hori entzunuen, hori musikatzenekoak egin zuen, ezakit dara zinen, por cierto, esan behar diazu, nik ezakit zinen. Musikatzenekoa? Eskerrak ematea, egin duen kritikagatik eta hori, eta gaztezulo nire irakurri non bere kritika. Bai, nik ere ez dakit norden. Misterio. Claro. Bilatu dako. Ez, kontua da esaten zuen, zer berririk edo ez dugula egin, baina, zentzu honenean, esanet, gu horrela sentitzen dugulako, gu gera lagun kuadrilla bat, jotzen ditugula kantak, eta hori da gure denbora pasa, eta saiatzen gera ez dakit, baina egiten duguna da, guk egiten duguna. Orduan, ez gera saiatzen gauza hortik ateratzen, eta nik uste kondensatu dugula oso ondo gu garena oraintxe bertan, eta azken horregatik Inigoren gana jotzea grabatzera. Eta, hori da kontua. Baina, ze politia esan dakoa, Atmosfera goxo honetan behin da berriz murgilduko ginake. Dio musikatzenek. Beira, oso... atmosfera... Hori da. Badu hori, eta gero, nire sorpresa hartu du nik, zehaztu zaide esatea txustari. Ez dakit, nik beti txusta bezala izan zaitut, ez dakit, entrebistetan Beñat Antxustegi jauna ditu beharko genizuken, o? Beñat oso jende gutxi deitzen dit, txusta asko, txus ere, eta Antxustegi da nera bizena, eta arro dara mate txusta hori. Bai, ez da, ados. Bai, ez daukarat inongo problemarik, eta konfiantzaz... Oso ondo, nik idatzi barrian txustari eizu, ekarri mesedez vinilo bat, erosi nahi dizut vinilo bat, ze iruditzei gainera diskoa, hau askotan oso dirraten aipatu dala, badudela disko batzuk viniloan bereziki koherenteak eta zentzua dutenak, eta viniloaren sonoridadeak mesede egiten dienak, eta beste batzuk, kaso ezain beste, oso komprimitutako, oso landutako, oso prozesatutako lanetan, igual irabazteko espazio hori gutxiago dela, baina kaso honetan, diskoa, oso vinilo diskoa ere badela, eta ze sorpresa entzuleok, txusta etorri dela, hemen 2 CD, 3 CD, eta viniloarekin, eta badaukagula dagoeneko vinilo hori. Ze diskoa bada, oso vinileroa esango dugu. Bai, hor, Inigok aipatu denagatik ere, gaina dinamika aldetik viniloak badu zarata gehiago, eta nire gitarrarekin beti oso suabe jotze batzutan, gero fuerteago, eta horre biltzen da Inigo bere zintaren soplidoa egin sufritzen eta hori entzuten den gehiagi, guk ez dugu entzuten, baina berak entzuten denbora guztia. Eta viniloakin, nik ere uste dela oso organiko, elektriko, lako akustikoa asunto guzti hau, eta viniloan oso polita, arro gaude nik uste egin dugun viniloaz, eta arra ondo sonatzen duen edo, eta ezagit. Haizu, liburuzkan aipatzen da ez, zenolako kolaborazioak izan dituen diskonek, bide luze xamarra badara mazue, Physisekin, bestelako proiektuin, musikan orokorrean esango genuke, eta hemen, bide horren lagun batzuk bildu dituzue lan honetan ere, izan ahots kolaborazioetan, letren baten lanketan, badaude lagun asko diskoan. Bai, hori da. Lehenko kantuan amez gonbidatu genuen, asko maite dugulako pila bat, eta gustatzen zaigulako lagunekin egote azkenean. Eta gero baita ere Jone, ekarri genuen gero jokoeten kanturako, eta azkeneko kantuan Pascal eta Katxalini eskatu genien koroak egiteko. Nik nahiko nuke askoz jende gehiago parte hartzea, baina azkenean egia da oso korrikalari izan zela, azkenean, estudio batera zoazenean eta hori, gauzkak azkar edo egin behar dira, niretzak ni asko estresatzen naiz. Eta jende gehiago gonbidatu halko nun, egia da gero taldekideak ez diatela usten beste gonbidatzen jendea, baina, hola atera, eta nik uste irabazi dutela kantue beraien ahotsekin.
Aipatu ditugu horiek, letren inguruko kolaborazioak ere aipatuko ditugu, sarraskia egiterako momentuan, baina, bai, men sarraskia ez dugu galdu, eta sarraskia egin beharko duzu. Baina tira, liburuzkan aipatzen den beste, esaldi horitako bat, ez da kantuen lanketa nolabait zurea dela eta moldaketa taldearena, prozesu horren inguruan askotan galdetuko zizuen, baina, nik jakin nahi nuke nola egiten duzuen, ez? Pelasekin, xalbarekin eta xierrarekin, pixkate laukotera eramateko kantoiak eta zema sufritzen duzun? Sufritzen baduzu batzutan eraldaketa prozesu horietan edo eroso xamare egiten duzu? Egia esateko oso eroso, beti izateten azkenean kantuak nik egin ditut, baina gero taldeak elkarrik proposatzen dizkiegu gauzak, okurritzen dizkiena, bakoitza bere instrumentuarekin, ni normalenean ez asko sartzen besteak ze jo behar duten eta horretan, bai nire ideia edo botatzen dutela, baina nik uste nahiko irekia naizela. Gero, bai egia da, azkeneko hitza beti niri ematen didatela. Nire proiektua denez, desempate bat dagoenean, nik desempatatu behar dutela, baina, printzipioz ni saiatzen naiz, azkenean nik uste positiboa dela, elkarlanean gauzak egitea, elkarrekin asko zobeto gaude, eta ustea beste egiten ere. Azkenean kristongo gadakat ere ariketa lan noberen egiteko beraiek ere. Bueno, izu gaur zure proiektua bakarka defendatzera etorri zara ona bigarren kafera. Sobera kapaza eta gai da, baina pentsa ze gauza diren hauek entzuleok, uste dut gaur goizean okurritu zaiola txustari afinazioarekin gitarrari buelta bat ematea, eta kantua beste afinazio batekin gurera ekartzea. Hau kontatu behar diguzu, txusta. Bueno, kontua da kanta, horren jokoeten kanta, babes estalduren kanta, tonoz ondo, gitarrako arpegio batetik anatera zala, eta arpegio hori mantentze aldera, eta hotxaren tonora egokitzeko, zejila bat erabili nuen, lehenengo aldiz, nire bizitzan, nire disko batean. Baina, kontua da, ez dela asko gustatzen zejila erabiltzea normalean, ez dakit zergatik, ez dakit gizonkeri bat izango da, baina ez dait iruditzen oso rockeroa. Zango nuke musikerokeri bat, ez? Gizonkeri baina musikerokeri bat, ez? Txorakeri bat. Pixkate buruan sartu zaizula ez zarela nahikoa gitarrista, nahikoa musikari, erabiltzen baduzu zehila. Hori da, olako zerbait izango da, zakit. Baina, kontua da, usaitze dela afinazioekin salseatzea, eta aurrekoan espelitenean jo behar genuen kontzertuan, akorde komilartean normalekin jordez, saiatu nintzen moldatzen, eta atzo hauean bueltak egin nintzen, eta karo, konturatu naiz, lehen 5. sokatikan, 2. sokara egiten nuena, 4. sokatikan, lehenengo sokara egin dezake dela afinazio honekin. Orduan, daukatolako erdi Frankenstein bat hor, eta saiatuko naiz. Hor fa bat do bihurtu zaizu posizioan edo, ez? Horako zerbait. Do maior hori orain behan egin dezaket faren lekuan, eta figurak lehen egin ezin dituenak, afinaz soka, 2. soka, tono erdigo dut, besterik ez. Baina ja horrekin ja dena despistatu. Bueno, normala, despistatzea. Aizu entzuleok, badoa gure set akustikora baina tantxustegi, eta segituan eskeniko digu lehen kantu hori. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, entzuleok Physis versus Nomos, eta gaur gure entrevista akustikora ekarriko duen lehen kantua, babes estaldura. Genituen azidenak janditugu, eta orain gozea dugu. Oinik ez duen gaztelu hau badoa, eta erortzera doa. Iraunai gabe eten gabe batean, etenik nahi ez denean,
Gaur ere gaua berandu izango da, eta eguna badoa. Erdoildutako sagaiekin goxatuz osatuko dugu, ongi zainduz eta tratatuz babes estaldura. Ondoan egondako bi molekula, urak eraman du lurra. Pompa multzo bat nire ondoan lertu da, ta ez dute egin soinua. Ze garrantzi du kantu bat egiteak, merezi aldu burua usteak. Erregeen aurpegia dute orain, kezkekatzek aldean. Erdoildutako sagaiekin goxatuz osatuko dugu, ongi zainduz eta tratatuz babes estaldurak. Erdoildutako sagaiekin goxatuz osatuko dugu, ongi zainduz eta tratatuz babes estaldura. Hori azkeneko aurreko tona zen, baina bueno, nik uste hola geratuko dela. Ederra ba, oraintxe entzun berri duguna, egia esan, zer diren gauzak musikariok ez ditugu bat ere maite horrelako esaldiak, baina uste dute entzulea elitzatekela konturatuko txustak esan izan ezpalio, eta oso giro ederrean joan dela kantua, egia esan oso ederra iruditzen zait. Bai gitarrari ateratzen diozun soinua, bai ahots eta gitarra hutsean klima hori sortzeko gaitasuna. Ez dut uste erreza denik gainera, eta egia esan, babes estaldura hau ederra izan da, izu, gauzak diren bezala, eta eskertzen dizugu, tono aldaketa eta guzti, tono aldaketa, afinazio aldaketa eta guzti, hor gurera ekarri izan. Bai, nik asko sufritzen dut, komila artean, hau, baude sufrimenduak, esan nahet, hau da, pues, ondo egin nahi izate horretatik, ateratzen den sufrimendua, ez? Perfekzioa komila artean bilatu nahi izate hori. Eta, ateratzen zaita asko kontzertutan, eta, Pelaioak adiz askotan esaten dit, nina izela nire autoboikotetzaile handiena, olako gauzak esateagatik, baina, nik, ezakit, sentitu nahi dut ere entzulea dagoela nerekin batera jotzen ari nahi zenean, eta orduan, sufritzen badenik ere, biok sufrituko dugu pixka bat, eta jazta. Ezakit. Bai, nik ulertzen dut puntua, baina nitxun ditutan nengoen. Realidadea horrelakoa da. Bai, ez, norberadan bezalakoa da, eta beti, eta hau askotan gertatzen da, holtza batetik jetxi, eta gauzatxoak egon dira. Beti, eta publikoak zaizu, ezkeren teatu, eta batzutan zuk esaten duzu. Hombre, a ber, nik sartu dut hor fa sostenido bat, ez dakit, tonalidadean, pues igual konturatu beharko zenukela entzuten ari bazinen, ez? Baina, batzutan... Neretzako musikari ona da, ondo disimulatzen duen pertsona bat. Eta, esan nahi, jor badago ere gezur bat, esan nahi, ez dakit,
ez nervioso ez jartzea, ez konturatzea gaizki egin dezula, eta antzeslan hori ulertzen dut eta konpartitzen dut, baina ez zaita autentikoa iruditzen. Nahiago dut, barkatu. Ez karisma baita, ez? Askotan txalotzen dela abeslarietan eta karisma, eta pixkat hori ere badela, ez? Haian afinazio perfektua gabe ere sortu dezu konexio bat entzulearekin, nahikoa dena, eta afinazio perfektuaren gainetik dagoena. Hori da, eta oso ohituta gaude ere dena perfektu entzutera, eta musikariak azkenean hori da lantzen deguna, ez? Alik eta hoberen jotzea, eta hori konpartitzen dut, baina ez dakit, realidade, osea, nik nire ikaslei esaten diete, zuk jo dezakezu kanta bat, eta eske ni beti joko edo gaizki. Ez dago inoiz ondo jotzen duten momentu bat, beti perfekzioa ez zen inoiz iritsiko eta ezin ze iritsi. Noski nahi dezula alik eta hoberen jo, eta nik nahi dut alik eta hoberen jo, eta gustatzen zait, baina horrekin konbibitzen, jakite hori, osea, niri nahiko humano iruditzen zait, eta, bueno, pues, jazta. Super interesgarra iruditzen zaite, lehenguan Janire Arantzaberekin, esan ezingo, bueno, Janirerekin, eta etxeontako oso lagun, eta nire oso lagun den Janirerekin, hemendik muxo handi bat berari eta familia guztiari, egun hauetan periko galdu dutelako, eta gogoratzen gara eurekin, baina, kontatzen zidan aurreko ostiraleko kontzertuan, jo genuen Donostian Tabakalerako Kutxakluban, eta ahotsez etzegoela oso eroso, eta horrek baldintzatu zuela pixka bat kontzertu guztia, ez kanpora begira baizik, eta berak barruan nola sentitzen zuen. Eta enbidia ematen ziola, zen ikusten ninduen postal kolekzionistak, nire proiektuarekin kantatzen, eta beti ahotsez oso seguro, oso afinatu, oso ondo ikusten ninduela. Eta zu barrotik zutan ere, seguro. Bai, bueno, igual egia da, ahotsaren kudeaketa horretan urte asko pasa ditu dela speaker bezala, esatari bezala kalean, eta gazteagotan banuela sentsazio hori de, ez nago ondo, homeopatia, karameloak, ura, hortzak garrit ez da izan bat mila bider, eta momentu batean konturatu nintzela 190 psikologikoa zela, eta beste 110 zela, nolait fisiologikoa edo anatomikoa, ez? Eta pixkat kantatzean ere uste dut hori bai lortu dudala ba. Badaukat hemen zerbait, baina nik badakit entzule ez zela konturatuko eta orduan lasaiago egotea. Eta aldiz, instrumentista bezala edo esan ezinekin piano edo bajoa jotzen, ez dut lortzen akatsen bat balin badago, eta beti dago akats txikiren bat, beti dago impresisioren bat, baina akatsa pixka eta ondiua bada, ez dut lortzen horrek ez baldintzatzea pixka bat nire kontzertu osoko sentsazioa. Bai. Eta uste dut hori badela pixka ofizioan ikasi beharreko zerbait, eta, bueno, bagoaz, bizitzarekin gauzeik ikasten, baina izu, akorde bagaizki sartu duzu laugarrena bestian, eta 5., 6., 7. eta 8. raiatuta pasatzea zure kontzertuan, netzako hori da musikari okerragoa izatea, akats hori egitea baino. Akatsa hori da. Hori da, akatsa ez buelta matea. Baina, gizakia gara. Baina, alare nik uste dut entzuleak ni kontzertuetara joaten nahi, askotan joaten den pertsona gisa, nik ez dut entzun nahi diskoan entzuten den bezala goitik bera. Eta joaten bali manaiz, hori da, eta joaten bali manaiz, eta alde baten kontzertura, eta gian behin baino gehiagotan joango naiz, jakin nahi dut, Gasteizen hemen letraztu zitzaion. Eta ez dakit, oinatin aldiz, ez dakit, gitarrarekin ez dakit zer gertatu zen, eta hori ere geratzen zaio ikusle eta entzuleari, eta horrek dauka xarma, ez da? Bai eta ez, nire adibidez batzutan, asko miresten dudan musikari bat, da Kike González, eta nire Kike Gonzálezek zuzenean bere melodiak aldatzeko joera etengabeko hori batzutan nekagarri egiten zait. Ez? Baina, kantua zurea dela egin nahi duzuna, ez? Baina, beti dago reafinazio, remelodia sortze bat, eta hori batzutan pixka nekagarri egiten zait. Baina, bai, zalantzari gabe. Hor dago, gauza bat dela, kanta bat sortzerakoan, melodia bat sortzen duzu, eta zuri gustatzen zaizu. Baina gero berriro entzutearekin iruditzen zaizu ez dela ainona, baina melodia hori ja ondo zegoen. Bai, eta zu nahi duzu garatu, nahi duzu aldatu, eta hori sensazio hori beti daukanik ere, baina egia da hori da. A ber, Kike, kanta ondo zegoen, ja. Eta guk horrela ezagutu dugu, eta horrela barneratu dugu, eta ari zara pixkat zure kanta guri suntsitzen. Bai, nik hor Kikeren alde esango nuke, zuk abestu dezakezula berak abestu behar zuen melodia hori, eta berak koroak egingo izkizula bitartean. Baina batzutan ez dute elkarro ondo engantzatzen, ez? Harmoniaren mugan egoten, baina bai, eta ez du beti egiten, eta denok egiten dugu zerbait, kontua da, gehiegi egite hori, baina bai, nik ere goiurirekin ados, kontzertuetan
gauzak pixkat bere tokitik ateratzen diren horretan, batzutan tempo batzuk azkarxiago edo motelxiago, ez gaur egun, klaketa eta sekuentzien, ez dakit, esklabutza honetan bizi garenean, zuzeneko agiterak orduan, batzutan kantuak azkarxiago joan direla jakitorrek ere, biziri dago, hola eskatu digu, naiz eta Kontuan ikuste dela kuantifikatzea, hau da, zu balin bazaude pentsatzen afinazioan ea ondo zauden, edo akordea edo notak ondo jo dituzun, eta ez dituzun beste batzu jo, baizik, sanetena da, ni ondoena naizenean jotzen da, lasainagoenean eta piloto automatiko moduan jotzen ari naizenean. Hau da, ez nagoenean analizatzen denbora guztian egiten ari naizen hori. Eta zakit hori da gorputzarekin bezala, ez baste mazea pentsatzen eta hartzen zure pulsoa ea ondo daukadan bihotza edo, erotu behartza, eta ezin zehala bizi. Orduan, hori da, nik uste lortu nahi deguna, eta lortzen deguna momentu askotan, eta talde nahi dez hori. Gaur kontzertuak eta jotze ditugunean, pentsatu gabe jotzea oso ondo dago. Eta gero, akatxema balin badago, gizakia gera, eta jazta. Baina musika eskoletako ikaslei, orain ez erabili zuen irakasleen kontra, bigarren kafean esan dute, gaizki jo behar dela, Guk ez dugu, inongo momentutan hori esan, Así que, entxaiatu. Ez, izatez nik uste dut gaizki jotzea, zari garen hau, ez dela hain gaizki jotzea. Zer, akatxa beti ongo da hor. Ondo jotzea netzako badago gehiago jotzeerakoan transmititzen dezun hortan, pasioan, instrumentuari ateratzen diozun soinuan, nota bat bere tokitik kanpo egoteak, ezako askotan konzentrazioarekin zer ikusi gehiago dauka, eta batzutan kontzertu oso batean konzentrazio osoa mantentzea, edo, Oso zaila da, eta behizabe behitxatzen beste goba zautzuetan, eta konzentratuta egon da ere, azkenean muskuloak fisikoak dira, eta agian egun hortan zure estarri ego pixka mugitua, edo zure atza ego pixka bat, edo ez otozta apaldu, eta jazta. Hala ere, esan behar nuen gauza, baina aztu zait, horri buruz, gogoratzen bari izango izan. Entzuleok sarraskiari aurre egiteko momentua iritsi zaigu. Sarraskia. Aipatu dizugu, letren inguruan hitz egin behar genuela txustarekin, eta goiurik helduko dira. Bai, nik disko entzun dut, letrak aztertu ditut, eta galdera batzuk dauzkat. Abesti batean, goiztan abestian, aipatzen da, inoiz gehiago ez, esan zidaten, telefono dei batean, atzo gertu zena betiko joan dena. Beste abesti batean, lotxak utzu beratzenen, eta zergatik hiltzen gara osoki bizi ezin bagara. Beste abesti batean, hipokondria, tanatofobia biekin bizitzen ikasi, iruditu zait, eriotzari buruzko erreferentzia desiente daudela, edo behintzat, niri behintzat hori iruditu zaidala, egiten zaiola erreferentzia bizitzaren amaierari eta eriotzari, eta jakin nahiko nuke hori zuk gertu sentitzen duzun zerbait den, kezkatzen zaituen zerbait den. Nik uste kezkatu den, kezkatzen gau dituela, baina, diskoa esango nuke denborari buruzkoa dela, eta azkenean, denbora pasatu egiten da, eta ez da zer pasatzen egia esateko, horrela da bizitza, eta listo. Bai, lehenengo kantuko hori izan zela nire lagun Isabel hiltzaren kotxe istripu batean, eta kanta berari sortutako kanta bada, eta hori, horregatik dira esaldi horiek, baina baita ere, pixka bat lehenengo kantan gertatzen den bezala ere, azkenean mezu positibo batekin jut behar gera, eta nik uste, ez dagoela bizitza horrela da, eta bizitza, zaten bezala, bizitza aldizu hautsi, ez? Honekin lotuta pixka bat, eta gian da, ni nabilelako azken aldian bueltak ematen asko gai honi, baina izugarri gustatu zait lehenengo esaldia dela, kontu zibili aukeratzean, zuretzat hartutako denbora ez baita izango besteentzat. Eta iruditzen zait, erabat mezuak jasotzen ari garela, sare sozialetatik eta autozaintza, eta zuk zure limita jarri behar dituzu, eta denari esan ezetz, eta zuk mugak jarri, eta uste dut... Bakarriko nahi badezu, atope, Hori da ez, uste dut gaizki... ez dakit gaizki ohitu edo zer gertatzen ari den, baino oso arriskutsuak izan daitezkela mezu horiek, ez? Gauza bat dela zuk jarrera toksikoak edo ez onartzea besteengatik, eta beste gauza bat dela limiteak jartzea bihurtzen denean. Dena da neurri kontua, azkenean ezin zera egon ere besteekiko menpe bizitzen, eta zuk zure bizitza garatu behar dezu, ez? Eta getarako ondo dago, hori limitea jartzea, eta hori, baina, kontua da ez dezula ez gerala bakarrik bizi, eta, beste
zure laguna, batean, hori gertatu zen bezala lagunarekin, bentik aurrera, ja ezin gehiago berarekin egon, orduan, bueno, baina hori, irailean, justo unibertsitateko laguna zen, eta, irailean, ea goizdan titula da, berak idatzi zian azkeneko mezua, esaten, irailean ikusiko gera, ea goizdan, hortik dator. Esaldi bat da, baina, esanet, zer pentsatu eman zidan esaldi horrek. Baina, lagunak, zaindu, lagunak, noski baietz. Noski baietz bai, eta oso esaldi interesgarriak eta oso arketa interesgarria beste galdera bat. Abesti batean aipatzen duzu zer garrantzi du kantu bat egiteak, merezi aldu burua usteak, eta beste batean merezi aldu abesti bat egiteak, errenaizia da. Galdetu nahi dizut, diskoa kaleratuta sentitzen duzun merezi duen abestiak egitea, ez? Ez dakit egia esateko. Nik uste baietz, bai, baina, ere kontua da ere nondik begiratzen diozun, ez? Kantu bat egitea zerbait produktibo bezala, baina ez da inoiz produktiboa, aldi berean bai dela lagunei oparitzeko zerbait ere eta kontatzeko, eta denbora aldetik horrezaten, nire ideia azkenean zan pixka bat, denbora irabaztea, hau da, kantua entzuten ari zeran bitartean, denborari ez erreparatzea, eta orduan, sanaet, denbora lapurtze hori ere bizitzari ez, pixka bat, orduan, niretzako kantuak merezi du, bizitzen zaude momentu hortan, kantu entzuten ari zen momentu hortan, atentzioa jartzen ari zera, eta nik uste kapsula txiki bat egin daitekela denboran, eta ezakit erantzuna balio dizu, baina nire ideia bintzat. Esaten duzun edo zer da balio garria, nik hemen egiten ditut, horrela galderak edo gauzak airean uzten ditut, eta zuek hartu nahi duzun bezala. Eta, azkena, lotxak utzi beratzen kantuaren estrofa bat da Juan Cruz Igirabideren poema liburu batetik hartuta, jakin nahiko nuke, nola izan den prozesua irakurri eta esaten duzu honek abesti batean egon behar du, edo abestirako inspirazioa falta zait eta autopatzen dut? Kasualidade dutxa izatzen hori, unai Pelaio ekarretzean Begin Iniaren poemak, liburu eska txiki bada umentzako poemekin, eta liburu hori, alabari bizka bat irakurretzen nion, duela hori urte bete, gero hartu beharko dugun ikuste, zian kasurik egiten. Baina, kontua da, 3 urte ditu. Claro. Txikia da. Baina, kontua, letra bilatzen ari nintzenean, pun hartu, eta esango nuke, bigarren saiakeran edo izan zela, bat begiratu, hori ez, eta bestea, pun begiratzean, ja melodian enkajatu zuen primeran, hasieratik, melodia gina zegoen jada, eta hori, ilundago itxasoa, nire hoe azpian, egun sentira arte ez ditut irekiko begiak, hori da esaldia. Eta hortikan gero, tiraka hortikan, beste kanta guztia botan nuen. Gauza zoragarria letra bat hartu eta melodian asentatzen den momentu hori. Bai, hori ez dut inoiz egin eta ez zain inoiz berriro gertatu. Ez da oso ikoa egia esan, beti izaten da hor talka bat, baina ze ona. Bai. Bueno, Basarraskia uste dut sobera gainituta, eta eguerdiko 12 gertu ditugun honetan, bigarren kantu bat eskatu behar diogu txustari, beraz, zoaz gure sete akustikora. Saiatuko. Entzuleo gorko saioa agurtzeko elkarrizketa akustikonen azken txampan, Physis versus Nomos, eta, bere sortzaile nagusia, txusta, gitarra hartuta eta bigarren kantu eskintzeko prest. Lehen alabazena ama bihurtu zaigu, lehen ustea zenak ez ustean jokaitu.
garaiak atzean utzi gaitu gaur. Espero ez nuen bideak aldatzera behartu nau. Arrodara madu, zakua bete autu, aldatu gara baina, bihotzak iraundigu. Bihotzak iraundigu. Goaz, gero azkarrago joango zaigu oraina badut. Une honen maitale bihurtuko naiz buei aktibatuz. Gero azkarrago joango zaigu oraina badut. Une honen maitale bihurtuko naiz buei aktibatuz. Dena egiteko garaiak atzean utzi gaitu gaur. Espero ez nuen bideak aldatzera behartu nau. Dena egiteko garaiak atzean utzi gaitu gaur. Espero ez nuen bideak aldatzera behartu nau. Eta aurrera goaz. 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 Eskerrik asko Txusta. Eta entzuliok, honekin bagoaz bihar gehiago goizeko 10:05 hementxe, naiz irratian, bigarren kafean zaindu asko, eta bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.